Laguntzeko prest? Bat, bi, hil. Hau da egin etxerra, mila zoriek kanta, zure haurien erregina, besoak zuritik izibara. Ni prest. Zu prest? Ni ere prest. Laguntzeko prest? Deustualdean behar dugulako. Ni beti prest. Ni ere prest. Eta zeu? Prest aldizkariak arpidetza kanpaina hasi duelako. Laguntzeko prest? Ni prest. Parte hartu. Lagundu urtean 25 eurorekin. Jarri zaitez harremanetan gurekin eta parte hartu. Parte hartu. Parte hartu! Gu